Kaixo eta ongi etorri gure saiora. Gaur astelena da eta gure platora gonbidatu ditugu Irene López Goñi, Nafarroako ikastolen elkarteko pedagogia zerbitzukoa eta Jesus Mari Goñi matematikoa. Haiek Polyuniverse metodo berriari buruz hitz egingo dute gurekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara orain. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Argazkia osasunari eskaintzen dio. 4 gol eta 3 puntu oso baliotsu dio azalean Noticiasek. Espainolen aurka 2-0 irabazi baitzuen partida jokalari bat gutxiagorekin bukatuz. Titular nagusian aldiz, 5 urtetan balio baxuetan geldirik egon ondoren, jubilazio pentsio berriak berriz igotzen direla azpimarratzen du. Horretaz gain, istripu mortalen 9% N121A errepidean gertatzen direla ere jasotzen du komunikabide honek portadan. Bestalde, Esparza, enpresarien aurrean debate fiskalean duen bere influentzia nulua justifikatzen saiatzen dela esaten du azalak. Baita Nafarroarekiko afina den gobernu zentral batek, trafikoa itzuli eta hitzarmena berrituko lukeela. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Osasuna heroiko bat dakar argazkian, Espainolen aurkako partidan egindako erremontada dela eta. Titular nagusiak bestalde, Jaka Lleida autobiak Nafarroa Kataluniarengana 28 kilometro gehiago hurbiltzen duela dio, dohaineko errepidetik. Horretaz gain, PP eta PSEek Euskal Estatutuak ez dezan bere artikuluetan Nafarroa aipatu eskatzen dutela ere azaleratzen du Diario de Navarrak. Eta bukatzeko, Larra Belagua eta elurraren plazterrari buruz ere mintzatzen da. Gara egunkariarekin goaz. Titular nagusian, eginek suntsitutako instalazioen giltzak berreskuratzen dituela azpimarratzen du, 21 urte beranduago instalazioetara sartu baitira. Horretaz gain, Nafarroari Guardia Zibil eta Polizia Espainol bakoitzak 50.836,85 euroko kostua suposatzen diola ere ekartzen du azalera gara egunkariak. Argazkietan aldiz, kirola da protagonista, futbola, hain zuzen ere. Atletik eta osasuna, indartsu eta gora begira daudela esaten du komunikabide honek. Kulturarloan, Jon Maia zuzenean Gipuzkoako finalera pasa dela esaten du. Hilaren 14ean ilunben jokatuko den lehen final parekidera. Bukatzeko, egunkariaren barnean aurki daitekeen erreportaiaren zati bat dakar azalera garak. Mendebaldeak bere obsesioen gestioa delegatzen duela esanez. Politika migratzaileari buruzko erreportaiak erregimen autoritarioekin duen lotura hitz egingo du. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, Euskaltzaindiak gaur Nafarroako Parlamentuaren domina jasoko duela dio, eta arratsaldean Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Legebiltzarraren atalondoan kontzertua eskainiko duela gaineratzen du. Horretaz gain, aurtengo Ricardo Arregi komunikazio saria JAP aldizkariak jaso duela azpimarratzen du Euskal Herria Irratiak. Eta bukatzeko, Pirritx, Porrotx eta Marimototx abenduaren 22an anaitasunan izanen direla ere esaten du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenarekin joango gara orain. Gaur, abenduaren 2an, negu giroarekin emango diogu hasiera asteari. Temperatura gehiago jaitsiko da eta 10 graduren bueltan geratuko da gehienez. Ipar partean zerua nahikoa estalita egongo da eta Nafarroa hegoaldean berriz ostarte zabalagoak espero dira. Zaparradak botako ditu, batez ere mendebaldean, eta ugariagoak izango dira lehen orduetan. Elurkota 1200 metro inguruan egongo da eta baliteke gauean 800.000 metro artera jaistea. Hala ere, ordurako prezipitazioa urria izango da. Ipar ekialdeko haize finak hotz sentsazioa areagotuko du. Bihar, abenduaren 3an, hotz handiagoa espero dugu. Ipar ekialdeko haizea ahulago ibiliko da eta temperatura baxua utziko digu, barnealdeko hainbat lekutan beroenek ez dituzte 5 graduak gaindituko. Nafarroako leku gehienetan eguzkitsu egongo da eta egunsentian izotza bota dezake. Kantauri aldean eta batez ere mendebaldean hodeiak ugariak izango dira hasieran, eta baliteke prezipitazio apur bat egitea, baina ezer gutxi izango da. Elurkota 800 metro inguruan egongo da. Eguerditik aurrera, erabat atertuko du eta ostarte gero eta zabalagoak irekiko dira. Ikusitzagun orain gaurko efemerideak. Gaurko egunez, 1825ean Beethovenen 9. sinfonia estreinatu zen Frankfurten.
Horretaz gain, 1915ko abenduaren 2an, Albert Einsteinek errelatibitatearen teoria argitaratu zuen. Gaur gure platora etorri dira Jesus Mari Goñi eta Irene López Goñi. Kaixo? Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Azaldu pixkat nortzuk zareten zuek. Bai, bueno, hasiko naiz ni Nafarroako ikastolen elkarteko arduradun pedagogikoa naiz. Hortaz lan egiten dut. Pedagogiarekin Nafarroako ikastoletan zerikusia duena, hortaz arduratzen naiz. Eta zu, Jesus Mari? Bueno, ni Jesus Mari naiz esan duzu nire izena. Ni izan naiz irakaslea unibertsitatean, dela urte batzu erretiratu nintzen, eta matematikako didaktikara dedikatu naiz, normalen nire bizitza profesionalean. Eta momentu honetan kolaboratzen dut Nafarroko ikastolekin horako lan, proiektu matematikaren zerikusia duten proiektuetan. Eta orain aurkeztu duzue proiektu berezi bat, ez? Bai, hala da. Polyuniversen inguruan? Hori da. Hau da sortzen da nazioarteko proiektu batetik, hori burutu genuen orain dela 2 urte, eta oso mankorra izan zen bere garaian, eta jarraitzen du izaten eskaera bat jaso genuen gure ikastolengandik nahi zutela prestatu baita ere honekin, joku honekin, ze azkenian joku bat da, jarduera ezberdinak, eta esan genuen guazen komentatzea, beria Jesus Marik gurekin ere honetan kolaboratu nahi duen, eta hasi ginen, joan zen kursoaren bukaeran, aurten Nafarroako ikastolen guztietan badugu materiala, baditugu proposamenak, artea eta matematikaren inguruan. Eta bereziki aurrezkuntzarako eta lehen hezkuntzako lehendabiziko ziklorako. Lehendabiziko maila, 2., 3. maila. Osea, 5 urte, 4 urte, 8, 9 urte bitarteko proposamenak eskaini dizkiegu eta lanean ari dira gure ikastoletan. Beraz da, matematika eta artea ikasteko modu bat, baina joku baten bitartez? Bai, horrela esan genezake, nik uste dut. Bai, materiala da bitarteko bat, baina oso bitarteko importantia kasu honetan. Saiatzen nahi gea, gure aurrei eskaintzen geo eta atseginagoak dien espazioak, geo eta erakargarriagoak dienak, geo eta lasaien sentitzeko bilatzen dugu espazio egokiak, eta materialekin berdintzu, ez? Gure apostua izan da bilatzea material bat, berez oso erakargarria dana, eta berez oso bere jatorrian alderdi artistikoa daukana. Eta hori da orain aurkezten nahi geana. Eta berez, ideia hau Hungariatik dator? Bai, Hungariako artista batek sortutako materiala da, Janos Saxon izenekoa, eta berak parte hartzen du nazioarteko mugimendu artistiko batean. Eta mugimendu artistiko hura da Madi izeneko mugimendua. Da abstrakzioaren parte bat, korriente bat, nun mugimendu hauen kideentzat oso importantia dira geometriak, neurriak, proporzioa, ordena, transmititzea, figuratiboak ez dien gauzetan, hori kenduz, emanez
esaten ditudan hoiek, ez? Beste zentsu bat emanez, izan daitekena ordena, sensibilitatea, harmonia, estetika hori dena da gu material hau erabiltzeko hain ere arrazoiak. Eta berez, nola funtzionatzen du edo nola litzateke? Nola koltzen da matematika pieza hauekin? Matematika. Bueno, a ber, ni uste dut Irenek esan duna oso garrantzitsua da, hau printzipioz jostailua da, edo jolas bat, eta gure erronka da material didaktikoa bilakatu. Printzipioz honekin jolastu daiteke, era libre batean, ez dago zeharik. Baina nik esango nuke poliuniberse, uniberse izena, unibersoa lehia, existitzen da ordena edo erregela batzuk daudenean, bestela da kaos bat. Orduan, erregela horiek zeintzu dira, eta nola erregela horiek jolastuz sortze ditugu elementu berriak. Hori azken batean da matematika. Zenbakien kasuan da ezagunena, baina hor daude eraiketak, daude erlazioak, eta horrek egiten du balidoa edo baliagarria matematika. Hau da, beste mundu bat. Gertatzen dena da, printzipioz ez da ikusten, ikertu behar da, begiratu behar da, aztertu behar da. Dena dela, hartzen badugu pieza bat, pieza bera, azteko estruktura, hau da uniberso bat, zegatik da uniberso bat. Egina dagoelako era logiko baten, hau da, hiru forma daude, horre ja ordenatzen du, hiru forma, eta gero forma bakoitzak dauzka lau kolore. Eta kolore horiek errepikatzen dira. Beraz, esango genuke, hau da, forma eta koloreen arteko uniberso bat. Baina gero, pieza bakoitzan, koloreak era berezi batean jarria daude. Badago bat, fondoa nolabait egiten duna, baina besteak proportzio gordetzen dute formarekiko. Hau, horia, alde zerdia da, beraz, azaleraz laurdena, hemen ja sartzen da kontzeptu matematiko bat, proportzio alegia, baina hori errepikatzen da pieza guztietan. Hau, honen laurdena da, beraz guztiaren 16-rena, eta hau, honen laurdena da, beraz guztiaren 74-rena. Pieza bera ja badauka estruktura matematiko bat. Eta horrek albideratzen du, pieza guztiak hauek ordenatzea, uniberso bat bidurtzea. Eta gero uniberso horien barruan, erregela horiek errespetatuz, por ejemplo, hemen, bi pieza hauek elkartu dira. Elkartu dira era berezi batean. Elkartu dira alde bat, hori da erregela bat, nik erregela hori alda dezaket, eta elkartu horrela. Eta erregela hau onartzen badut, uniberso guztia aldatzen da, porque forma ezberdinak sortzen direlako. Beraz, idea basiko hori da, unibersoa da. Uniberso kontzeptua ez da, uniberso kosmos, ez da ordenari gabeko zela, honek ordena du, eta ordena duenez, matematika landu daiteke, eta artea, noski. Eta beraz, zenbakiak alde batera uzten dira, ala dira biak uztartzen dira? Zenbakiak ezin dira alde batea utzi matematikan. Igual formulak eta gauza horiek. Baina, esan nahi dudana da, baita ere, nik ez dakit gaur egun, edo gaur hemen, hortaz asko luzatzeri daukagunez. Baina, aritmetikan berdin gertatzen da, badaude erregela batzuk, gu horri deitzen dugu eraiketak. Tuketaken keto eta bat. Orduan, horiek noski ezin dira alde batea utzi. Hau ez da matematika osoa erakusteko zea bat, hau da, matematikaren kurrikulunaren zati bat lantzeko. Baina, aipatu izut zenbakiak hemen badaudela, proportzioa badaudela, beraz neurria ere badago, hemen luzera daude, azalera daude, proportzio daude beren artean, eta hori izan da gure erronka, hau da, hau hartu, eta, argitaratu zen liburuan, zenbat jarduera daude, perrehun bat, edo perrehun bat aktibitate, materialo erabiliz, matematika lantzeko, 3 multzotan banatua, 6 10, 10 14, eta 14 18. Orduan, bai, noski, honekin matematika ikas daiteke, ez, karo, noski matematika guztia, oraindik badaude matematikaren atal batzuk, beste enfoke eskatuko duteken. Baina politia da, Maite, ikustia nola haur txikiek, gure ikastoletan, nola era
jaia azkenien esaten du intuitibo batean, nola funtzionatzen dute, nola hasten dira beraiek bere arauak sortzen, eta bere uniberso horretatik beraien uniberso propioak egiten. Oso politia da ikustia, ze horren bitartez, bai logika, bai geometria, bai kombinatoria, atal garrantzitsu asko lantzen dira. Beraz, iruditzen zait, hori hastia txiki-txikitatik eta oso proposamen plastiko interesgarri batetik abiatuta hastia lanketa matematikoan lorpen bat badala iruditzen zait. Beraz, orain arte aplikatu duzuen moduan, esan dezakegu ongi funtzionatu duela? Bai, bi ikastoletan pilotatu zen, hau dena, Zangozako ikastolan eta Ilunberriko ikastolan, Arangoiti ikastolan, eta jarraitu genuen prozesua irakasleekin batera. Eta egiten genitun, hilean behineko bilerak, eta sartzen ginen gelatan, da oso interesgarria izan da prozesua bera, eta jaso duguna ere irakasleen gandik, eta ikusten genuena, hor martxan, aurrekin, benetan interesgarria sortatu da bai. Uste duzue metodo honekin matematika gehiago gustatuko zaiela, aurrei? Zein ditzen zaizu? Bueno, ez da, hori askotan gure begietatik ikusten dugu, ez da gu daukagu hezkuntza bat jaso duguna, eta agian aspertu geha edo ez zaigu gustatu, edo askotan pentsatzen horregatik gaur egun ez daukagu zaletasun hori ez. Baina ez dakit hori den garrantzitsuena, gustatzen. Da nire uste Irenek esan duna, hau da, intuizio batetik abiatuta, porque hau begietatik sartzen da, abstrakzio bidea poliki jutea, eta norbeak bere erregela horiek eraikitzen jutea, eta horrek lagunduko die gero, edozein beste realitatean dagoenean, estruktura horiek edo egiteko era horiek erabiltzen. Beraz, gustagarria espero dezagun baiet, ez luego materiala atsegina da, polita da, koloreak dira, egin daitezke konposazioak ere politak dira, aurrein normalen hau usten zaienean besterik gabe beak hasten dira piezak ezorten, kolore berdinakoak elkartzen, eta bueno, da. Baina, eta nire ustez gu behintzat saiatu gara ez gelditzen hemen, porque gu atera genitun gero zea batzuk, honen adierazpen batzu baino paperan, orduan beraiek han egin behar zuten, eta orduan beste estrazio bat, inkluso badaukagu material honen berzio bat digitalizatua, eta orduan baita ere ordenaren bidez, eta marrazki programak erabiliz, beraiek zuten insertatu, konposatu, irudi berria sortu, matematikoki ere lantzeko biraketak eta angeluak eta horrelako gauzak. Beraz, gure ustez, helburu, atsegina izatea ongi dago. Baina, gure ustez, honek askoz urrutiago begiratzen du ez. Helburu, izango nuke ambiziosoa dauzkala, ongi pasatza baino. Eta artearen inguruan, erakusketaren bat egin duzu ez? Baita ere, hori gauza pila bat egiten aldia, porque ikusi duzunez, eta leheno Jesus Marik komentatu duen moduan, bakoitzarekin egiten alduzu arte lantxo bat, konposizio bat, uniberso horretatik abiatuta. Orduan, aurrek bakarrik egiten dituzten konposizioekin egiten aldia erakusketa ezberdinak. Joan zen urtean, bai planetarion jarri genituen Arangoiti ikastolakoak eta ikastolako aurrek, eta baita ere Zangotzako aurrekin dako artelan batzuk. Eta, oso benetan zinez erakargarria da, eta oso nik uste dut ere irakaslei begira, ikusten alda, iten aldien gauza pile, ez? Eta ze harmoniko ateratzen aldan, material bera harmonikoa dalako, eta inkluso taktoan. Oso interesgarria da proposamen artistikoak lantzeko. Eta proiektu hau elkarlanean egin duzue beste herrialdetako zenbait eskolekin? Lehendabiziko partian bai, nazioarteko proiektori Nafarroako ikastolen elkarteak bere zeregin handia eduki zuen hortan,
eta bai, egon ziren eramaten zutenak proiektua Hungriako talde hau eta Saxon bera zen, aukera eduki genuen bere tailerrean egoteko, bere artelanak ikusi ahal izateko. Eslovakiako eskola bat, Finlandiako pare bat eskolek ere parte hartu zuten, eta bai, izan zen proiektu bat, komentatzen nuen, danak hizkuntza minoritarioak ginen, eta nahiko bereziak, porque bai finesa, bai Hungriakoa, eslovako ez da berdina, baina danak gea hizkuntzan nahiko jatorri ezberdinetako hizkuntza minorizatuak, oso ongi konpondu ginen. Hasiera-hasieratik oso lan mardula izan zen, lan handia egin zen, eta hori ja bukatu egin zen. Baina gure ikastoletan nahi zuten gehiago, eta nahi zuten garapen gehiago, eta hori izan zen jaso genuen eskaera, eta hori ja izan da gure lan propioa. Nafarroako ikastolen elkarteak egin duena, Jesus Mariren laguntzarekin, eta bai, guretzat guk sortuak, eta asko ematen aldu, imaginatzen dut ez gehala hortan ere geldituko, ze aukera hain handiak direnez, eta hain ongi jasoa izan denez, bai ikastolen partetikan, bai ikasleen aldetik zein irakasleen aldetik, imaginatzen dut bidea oraindikan egiten aldala. Eta badakizu beste herrialdetan ere jarraitzen duten proiektu honekin eta ea aplikatu duten? Bai, beraiek dira askotan jasotzen ditugu notiziak, talde bezala jarraitzen dugu komunikatzen, eta egiten dituzte proposamen oso ezberdinak agian gu nola ikastoletan kokatzen gean eta helduon irakaskuntzan ez gean sartzen, baina beraiek desiente dute helduon irakaskuntzarekin, eskola berezietan ere, autismoa duten ikasleekin ere hainbat proposamen egin dituzte hor Budapesten bertan. Bai, oso bide ezberdinak eta zeharo kontrajarriak ere jarraitzen aldia. Material batetik. Material berdinatik, bai. Nik uste komeni da aipatzea ere azken urte hauetan badago, nik esango nuke, bai guztiz internazionala den, nazioarteko den mugimendu bat, STEM izena duna, Science, Technology, Engineering and Maths, mugimendu honen helburua da, gai guzti horiek batera ematea, eta elkar erlazionatzea eta ez ematea era isolatu batean, alde beti matematika, ez da zientzia, ez da teknologia, eta barez. Baina azken, ez da 5-10 urtetan, ja hitz egiten da STEAM, hau da, Science, Technology, Engineering, Arts and Math. Orduan, gaur egun, gebakizu gaur egun edozein gauzaz enteratzeko nahikoa da bilatzaile batea jutea, eta jartzen baizu STEAM, han ikusiko duzu, munduan zehar egiten ari diren esperientziak, eta nik esango nuke, hau mugimendu horren barne dago, noski kasu honetan bereziki A eta M, Arts and Maths, baina badago mugimendu bat, ez ikusteko zientziarekin erlazionatzen ditugun gaiak era isolatu batean, baizik eta era erlazionatu batean, eta mat ere kontuan izan, por ejemplo, gaur egun diseinuan, diseinuan zer da, arts edo maths. Bi gauza sartzen dira, eta gaur egun diseinuan denok ulertzen dugu oso gauza garrantzitsua dela, eta aplikazio gainera oso garrantzitsua duela, bai industrian, bai merkataritzan, beraz, diseinu geometrikoa ere geroz eta gehiago erabiltzen da gainera. Ordenagailuk ere aldideratzen dute hori, nolabaiteko mundu hori lantzea, beraz, nik esan nuke gaur egun olako proiektuen inguruan munduan zehar dagoela mugimendua. Interesan zabaltzen ari dela, Eta uste duzu matematika, geometriak horrela ikasita, gero gehiago horreitzen zarela? Esan nahi dut, adibidez nik ikasi nuen, eta oraintxe bertan, ez naiz gogoratzen geometriaz. Bueno, ez dakite,
Nik uste geometriaren arte erakutsi da osoela estatikoan, ez? Osea, zuri seguro eskolan erakutsi dizute hiru forma guai bereizten, ez? Orduan, kizu izena, karratua, laukia, ez egin nola esaten diozun, irukia, triangelua, zirkulua, ez? Baina geometria badago beste geometria bat, geometria dinamikoa. Geometria dinamikoa ez da oinarritzen irudietan, oinarritzen da irudiekin, edo guk edo gauzekin egin daitezkeen mugimenduetan. Noraino gauza mugitu daitezke eta mugimenduei esker sortzen dira irudi berriak, sortzen dira forma berriak, behaz ez da gehiago gogoratzea edo baizik eta agian, geometriaren beste geometria, esan nahi dut, beste ikuspegi batetik ikustea eta beste erabilpen bat. Porque normalen, zuk ikasi duzun geometria lotua dago agrimensurarekin, ez? Osa, gero erakutsi zute azalera kalkulatzen. Oso, orduan, baserritarra edo baldin bazea, edo lan egiten baldin badezu, baratza batean, edo interesa izango dezu zenbat metro karratu dauka, edo piso bat erosi behar baldin badezu, errolako gauza. Bintzke gaur egun geometrian erabilpena asko zaratago doa. Ez da hortan gelditzen, lehen aipatu dugu diseinua, edozein gauzan gaur egun, eta geometria beraz da mundu berri bat, gaina ordenagailuak ireki du ate bat, lehen ez genuna, irudiak konposatzeko, irudu berriak egiteko, orduan ez da gehiago gutxiago gogoratu, baizik eta beste zerbait ikasi. Eta inkluso Madi mugimenduan bere oinarrian horixe bera dago, esaten dute elementuak izan behar dutela dinamikoak. Eta dinamismo horretan bai traslazio eta bai rotazio. Horiek, guk ikusi... Simetria. Horiek badute bere isla mugimendu osoan. Orduan, importantia da dinamikoa izatea, geometria hura. Beraz, etorkizunera begira uste duzue jarraituko duela aldatzen irakasteko metodoak? Ez dakit uste dugun, esperantza hori bat dugu, baina ez dakit bihurtuko dan. Egia esateko eskola da erakunde bat, asko kostatzen zaiona renovatzea, aldatzea, tradizio handiko zerbait da, eta beti seguridade batea jotzen dugu, eta betiko egitea ematen digula seguridade hori, baina aztertzen badezu munduan zehar gaur egun zer egiten den, eta gauza nondik nora dijoazten, argi dago. Eta nik hitz egiten aldu, ezagutzen ditudan irakasle partetikan, eta badago gozea, eta interesa handia, eta horregatik eskatu egiten digute, aukera gehiago eskaintzia beraiei prest daude, nahi dute, eta Nafarroako ikastolen elkarteko irakasleek nik uste dut betetzen dutela gogo hurarekin, nahi dute gauza berriak eskaini beti ere interesgarriak badira. Eta beti ere ikusten baldin badute honen atzean badagola fundamento bat, badagola itekoera bat, badagola jakintza bat. Orduan, nik uste dut aldatzen nahi diela gauzak berako. Irakasleak ere prest daudela ikasteko. Zalantzi gabe gure ikastoletako irakasleek, bai. Eta guztia zuen liburu horrekin, ez? Materialen liburu bat? Bai, hori atera zen lehengo nazioarteko proiektu horrekin. Gero guk sortu duguna Jesus Mari Goñiren laguntzarekin eta esperimentatuz ikastola hauetan izan da propio aurrezkuntza eta lehen hezkuntzako hiru maila horietarako. Orduan, hori izan da gure sorkuntza, gure eskaera ere, genuen eskaera horri erantzuteko sistema bat, eta bai, materiala dago, prestatua, lagundu ahal izateko irakasleei bere proposamenak egiten eta aurrera eramaten. Eta honen inguruko materialak eskuragarri daude interesa duenarentzat, edo norbaiteko orain esango balua, ze interesgarria, non bilatu dezake edo?
Bueno, jokua bera aurkitzen alda, Hungriatik ekartzen dizkigute, beraz, edozeinek ziurazki eskatuta Amazonen eskuratzen aldu. Nola du izena edo? Poliuniverse jokua. Vale. Bai. Gero zen bilatzailean jartzen bezu Poliuniverse, Y, bakarrik, Y-koa du. Han aurkituko duzu, eta Irenek esan duen bezala, ez dugu hemen propaganda ingo, baina interneten begiratzen baute aurkituko dute, bidea erosteko. Eta gero, baita ere, egindako lan guzti hori, hau sortu baino lehenago, honekin aritu baino lehenago, nazioarteko proiektu horretan landutako guztia ere aurkitzen aldute, nahi duenak aurkitzen aldu, ze interneten dago liburua bera, eta hor dauden fitxak jeisten aldia, lanketa matematikorako bereziki, hori izan zen esfortzua, egindako esfortzua, baita ere eskuratzen aldituzte, bai. Hau erabili daiteke joku bat bezala, eta gero fitxekin, ariketa matematikoak egiten. Hori da. Da, komentatu dugu, hau sortu eta hasi ginenean lanean honekin, irakasle bat, adinekoa, amatxi izanak, behalasi izan zegoen, nik eskuratu nahi ditun nire bentsat. Osea, aparte daukan erabilpen didaktikoa, esan dezagun, badu erabilpen joku bezala eta jolasteko erabilpena. Inkluso didaktiko erabiltzen dugunean, lehenengo egun pare bat edo lehenengo saio batzuk izaten dira erabilpen librea. Hasteko ezagutu behar duzu. Ikusten dituzu kolore, pieza, pilo, baina lehen aipatu dugun ordena hortaz, jabetzen joan behar zea, hasieran ez da evidentea, hori poliki, behaz egoten da hor, saio bat, saio pare bat, hori irakasleek erabakitzen dute zenbat denbora den, jolas librea dela, eta gero, azten geha, zerkatzen, klasifikatzen, formak bereizten, gero formen barruan kolore daudela ikusi errepikatzen direla, gero lehen aipatu egun proportzioa, inkluso sortu genuen kode bat pieza bakoitza izendatzeko, forma erabiliz, gero kolorea, ordena, txikitadina hundienera, orduan pieza bakoitza bere izena ematen zaio, izen badauka. Ze azkar ikasten dute, inkluso oso txikiak dienek, ze azkar ikasten dute, porque, askotan, jolastu ondoren, piezanen bat eskutatu da, galdu da, ez dago hemen, eta zindan falta den pieza, ez? Nola gaina bakoitzak bere izena du, gezurra badirudi ere 72 dira osotara piezak. Bakoitzak bere izena du, bere kodea nola baita esateko. Eta orduan, horren ez dugu dena salduko, baina aurra, txikia izan da ere, gai da, antzemateko zindan, ez dagoen pieza, izkutatu dena, falta dena, beste talde horrek hartu duena, edo bikoteak daukana, ez? Taldeka, ni, por ejemplo, karratu guztia bilduko ditut, ni iruki guztia, ni borobil guztiak. Zema eta haude, azteko, 70 dira, baina forma bakoitzeko 24 dira. Eta gero kolore bakoitzeko 6. Orduan ez daitezke, falta da karratua, porque hemen beste daude, eta ze kolorekoa den falta da, hemen daude gorri guztia falta, hola, behaie, juten dira bilatzen. Logika erabiliz. Logika erabiliz, faltatzen da, ea, dena daude berriro kajan, porque urrengo egunean, ez piezak ere, erabili behar dira, eta orduan, hola, juten dira, poliki, estruktura ikasten, eta gero jazten dira, ariketa ja matematikoak, edo, zuk bat egin nahi aldezu gurekin hemen, bai? Asmatzen badu. Oso txarra nahiz matematikan baina. Bueno, baina ez dakit. Presaude? Bai, a ber. Pues beira. Mira, hemen daude borobil berde guztiak esaten ditugu ondoa berdea dutelako, bale? Orduan nik hartuko ditut, bale? Eta bat eskutatuko dut. Orduan nik emango izkizut beste guztiak, eta orain zuk asmatu behar duzu, zein da ni. Bai, a ber, asmatzen dezun, zein da nik... Osa, zein falta den, eh? Zein falta, hori da. A ber... Vale.
Eta ikusi ditzazket beste kolorekoak, ala... Zuk egin dezakezu nahi duzuna, hori ja zure librea da. Estrategiak. Estrategiak zu erabili nahi duzuna, hortan da. Bale. Begira, hori ere azkarra da. Bai, Bai, estrategi interesgarria. Zein falta den. Bale. A ber. Badaude ez, hemen, bi berde, hori, bi hori eta bi gorri, orduan hemen falta da, daukana hau urdina. Bai, baina hori ez da nahikoa, zan behar didazu... Hauek ere bai? Ze kolorekoa dien? A ber... Jo, ez da inerrexa, Eta ki, oso ondo indezu. Bueno, ikusten bestearen... Baina zuek fijatu fitxat, zuk esan duzu izan behar du, honen laguna. Hau urdina. Eta bi hauek? Nola daude hemen? Por ejemplo, hau... Bale, bai, al revés hau, ez? Hau gorria eta hau gorria. Eskerrik asko. Bueno, pues hori da jolas bat edo ariketa bat. Hori egiten duzu adibidez. Bai. Gu normalen egin izan ditugu lehenengo bat eta gero bi kendu. Orduan asmatu faltatzen diren bia. Bale. Ez bat. Porque, claro, zuk oso ondo egin dezu, hori da estrategia, beste estrategia da zailkatzen jutea, bi horia, bi gorria, beraz falta dana da, zuk aipatuzu da beste hori da ariketa bat, hor frantzen da, logika, zailkapena, zea guzti horiek, orduan. Agian baita ere komentatu, naiz eta guk pieza hauek ditugun jarrita txokoetan, aurre hezkuntzan bakizu, badagoela matematikako txokoa, lehen hezkuntzan ere hainbat ikastolatan ere badute bere txokoa, eta aurrak egiten alditu proposamenak bere kabuz, bera bakarrik, eta gero jarri dugu autozuzenketarako ere sistema bat, nun berak egiaztatzen alduen, ongi egin duen edo ez. Eta horrek badu bere garrantzia, porque da, baita ere era autonomoa lan egitea, eta bar. Baina taldeetan edo binaka edo irakaslearekin ere aritzeak badu bere garrantzia. Ze ikusi dugu hizkuntza bera garatzeko interesgarria dela. Haunitzetan komentatu izan dugu, hainbat ikasleek agian arazoa zutela problemak ebasteko garaian, hizkuntza matematikoa bera garbi gelditzen ez zitzaielako. Orduan, aukera paregabea da, irakasleak beste haurrak lanean nahi dien bitartean, bakoitza bere txokoan, edo bere proposamen didaktikoarekin, irakaslearekin aritzeko. Eta zuk jarraitu duzun estrategia hori verbalizatzeko. Orduan, irakasleak ere ikusten aldu, aurra gaidan, berak, bere kabuz, inoiz ez dago hemen akatsik. Handik abiatu behar geha, ikusteko bakoitzak erabiltzen duen estrategia zein izan den, eta reforzatzeko ere hizkuntza ongi egindakoa, berak erabilitako estrategia, ze zuk erabili duzuna, nik enuke erabiliko, baina ona iruditu zait estrategi moduan, ez? Orduan, badia beste alderdi horiek. Nik uste matematikan zuk esan zulen ezea ona, nik uste nahiko ona zarela, hemen desdugu ezea bat ere txarra izan, ez diot, oso ohitua gaude erreproduzioa egiten, ez? Orduan, erakusten digute egiteko erabat, eta eskatzen digute hori errepikatzea, ez? Orduan, hori izan da. Claro, hemen zuk sortu duzu, porque nik ez dizut esan zer egin behar zenuen, ni problema bat jarri dizut. Zu daukasun logikarekin, porque deno daukagu logika indatu bat, saiatu zea, zuk eraiki duzu zerbait. Zurea dana, ez duzu errepikatu, nik ez dizut esan behira, hola egiten da, egizu nik egin dudan bezala. Hori bakarria da izugarrizko aldaketa. Aldatzen dana da, ariketa hauen bidez, zuzeu, orain ariketa hori bera jartzen badizut, desde luego ez duzu inungo arazurik izango berriro egiteko. Orduan jarriko izut beste bat,
Orduan hor erabiliko duzu zure pentsakera eta dakizuna, eta horri poliki, jungo zea zure estrategia bilatzen, zu daukasun almen erabiltzen eta ikasten ez. Orduan matematikan gehiegi erabili da erreproduzioa. Hau hola egiten da, egizua hola egiten da, egizua hola egiten da, egizua hola egiten da, egizua. Eta, bueno, oso esanekoa bazea, agian zu ezea oso esanekoa, ondo moldatzen zea bide horretara, baina baldin bazea un poco así, pues agian hor daukazuzu garazoa, obeditzeko ez errela oso ona. Izan daiteke. Idea reforzatzea gaizteala, zureak, eta onartzen dela, gainera, zuk erabilitakoa, hori beste gauza bat da. Duzula zertan fallatu, bakoitzak egiten du bere sistema erabili eta baliagarri sortatzen baldin bazaio aurrera. Eta justut Irenek esan duena oso garrantzitsua da lehen aipatu duen alderdi linguistikoa. Ez bakarrik hizkuntza eta beak aipatu duen oso garrantzitsua ulermenerako, baizik eta baitere horrek egiten duelako zu barneratzen jutea gauza horiek. Ez bakarrik egitea modu intuitibo bat ez baizik eta hemen adierazi, errepresentatu, zegatik handen, hartu dut gorria, bi jarri ditut, baina guzti horrek suposatzen du buru eraiketak egitea. Horrela ikasten da, eta horrela juten gara eraikitzen gure ezagutza. Horretatik esateak badu funtzio asko, ez bakarri linguistikoa, eta baita ere gure egitura mentalak antolatzen, hori da, organizatzen jakitea. Oso interesgarria, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzuen, ala... Plazer bat izan dela, zeuen gonbidapena. Eskerrak ematea aukera honengatik. Zuei etortzeagatik. Baina zuek zeate azken baten mundurako leiho txiki bat, egia da, gauza guzti hauek ezagutu arazteko da zuen funtzioa, eta eskertzen da aukera hori izatea. Mila esker eta... Mila esker zuei. Ongi izan. Berdin. Berdin. Aste honetako agenda errepasatzera pasako gara orain. Nada debería fallar erakusketa egongo da urtarrilaren 5 arte Ziudadelan. Egunero arratsaldeko 6-etatik 8:30 eta sarrera musutruk da. Horretaz gain, Etxarri Aranatzeko abesbatzaren kontzertua izanen da abenduaren 3 Nafarroaren egunean, Burlatako San Juan Bautista elizan. Kontzertua eguerdiko ordu batetan hasiko da sarrera librearekin. Bestalde, Tubala Brass Week festivala ospatuko da abenduaren 3-tik 8 Tafallako kulturetxean. Kontzertuak beti 8etan izango dira, eta kontzertuaren arabera sarrerek prezio desberdinak izango dituzte, beti ere 3 eta 15 euro artean. Eta orain bukatzeko, Nahiak Nahi taldeak asteazkenean bere diska berria aurkeztuko duen Herriko Tabernan 8etan bere bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker horregoteagatik eta hurrengora arte. Nola pasatzen diren eguna